Lekua aurkitzen. Lekua egiten. Lekua betetzen. Txikitatik naiz atletik zalea. 11 denboralditan taldea defendatu izana, ametsa izan da niretzat. Ahora se va hacia la banda. Madre mía, vaya golpe que se ha llevado ahí. Con Dani Alves. Quiere llegar a esa pelota, Lecu, le pega Lecu. Lekua zaintzen. Lekua jakinarazten. Bide luzea eta zoragarria izan da, eta honena da oso ondo lagunduta egon naizela denbora guzti honetan. Etxean, aldagelan eta zelaian. Gure gurasoek ere erakutsi ziguten bezala. Todos somos del Atleti por algo y sobre todo por alguien. Entonces va por todos ellos, por todos los que nos han ayudado a ganar la Copa desde arriba. Eskerrik asko aita, eskerrik asko zuei, aupa zuek, aupa Bilbo, aupa Atleti, gora Euskal Herria! Gure seme-alabei erakutsiko diegun bezala. Beti izan nahi zuetako beste bat gehiago. Orain, armaietan izango naiz. Lekue izaten. Pertsonak ere lekua direlako. Beraz, San Mamesen elkartuko gara. Ez da dilariaten, mila esker, aupa Atleti. Ez dadila arieten. Lekua aurkitzen. Lekua egiten. Lekua betetzen.